Egunon deizula, Jainkoak adiskide. Europa ahanzkorra. Historiari begiratu beharra diogu gizakiok behin eta berriz. Zertako? Gure izatearen oinarriak eta pentsaeraren jatorria jakiteko, eta gure ondasun espiritualaren garrantziaz jabetzeko. Iragan ahazturik airean gelditzen gera. Nondik gatozen jakin ezinik eta geroa nolakoa izan daiteken sumatu ezinik. Hori gerta ez dakigun kontuan izan beharrekoa dugu, gure kultura nola eratu den, gure herriek Europako nazioek zehazki, nola ehundu duten beren kultura, mendetan zehar egindako bilaketa filosofikoi esker, lorpen zientifiko eta teknikoi esker, eta oro bat, gizakiaren ikuspegi eta jarduera erlijiosoari esker. Kultura horren oinarrietako bat filosofia da. Grezian duela 2000 urte baino gehiago, landu zuten filosofia arrazionalista. Beste oinarri nagusia kristautasuna da. Europa ertzean, Palestinan duela 2000 urte bizi izan zen predikari eta maisu harrigarri batek, Nazareteko Jesusek ereindako azitik datorren kristautasuna. Naiz eta kristauok Jesusen pentsa eta irakaspenak desitxuratu ditugun maiz. Egia da gaur egun beste erabateko pentsaera eta jokaera batzuek eragin handia dutela Europan eta mundu osoan. Baina horrek ez ditu desegitzen gure sustraiak, baldin guk baztertzen ez baditugu behintzat. Beraz, ahazkorrak gerala aitortu beharrean gera. Kristautasunean dituen sustraiez ahazten ari da Europa. Baita kristautasunari darion balore, pentsaera eta bizipen multzo ederraz ere. Europa ahazkorra da ala Jainkoa. Historia kontuan hartzea ikasbide ere bada guretzat. Iraganean egindako basakeriak ez errepikatzeko. Baina ez dugu asko ikasten historiatik. Lehen egindako sarraski izugarriak egiten baititugu behin eta berriz, baita handiagoak ere. Historian gertatu hala ere ez da dena basakeria izan. Gure arbasoek lan zoragarri asko egina dute, nola arlo materialean ala espiritualean. Jakinduria handitzea, bilaketa zientifikoa, lorpen teknikoak, arte obra ikusgarriak, eraikuntzak, gizakiaren balioaz jabetzea, bere burua ezagutzen saiatu ziren, bizitza errazten, horren zentzua eta azken helburua bilatzen. Jarduera oparo horrek, akatsak eta hutsegiteak izanik ere, bere lorpenak ere izan ditu. Ta horrek guztiak ehundu du gaurko gure izaera eta kultura, Europako kultura. Ahaztu egin altzaio hau. Gaurko kultura eta egoera nola garatu den ulertzeko beste errealitate bat ere kontuan izan behar dugu. Europako zenbait naziok izan duten handitzeko eta zabaltzeko irrika. Imperialismoa eta kolonialismoa. Greziarrek, erromatarrek, Europa iparraldeko herriek, 8. mendeaz geroko hegoaldetik sartutako arabiarrek, 15. mendeaz gero, Europako nazio asko saiatu da, bere agintea beste nazio batzuei ezartzen, haien baliabideaz jabetzen, eta besteen bizkar aberasten. Eta edatze hori ezin izan da indarkeriari gabe egin, sufriaraziz eta sarraskiak eraginez. Inparioak edatzean, bai, zenbait balore kultural eta aurrerapen tekniko ere zabaldu du Europak. Mintzairak, artea, filosofia, teknologia, baita kristautasuna ere, ez beti metodorik hoberenekin eta erarik egokienean egia esan. Hala ere ezin ukatu. Evangelioaren predikari asko, tokian tokiko herrien, pertsonen eta kulturen defendatzaile sutsuenak izan direla eta direla. Eta horregatik, gaitzetxiak eta pertsegituak. Historia luze eta oparo horrek bere ondorioak ditu. Europan ez ezi, baita Europaren eragina
izan dute nazio eta kulturetan ere. Europan dugun aberastasun asko eta bizi maila, nazio horietatik ekarritako ondasunei esker lortua da. Beraz, nazio horiei zor diegu. 19 eta 20. mendetan zehar, nazio horiek beren independentzia lortuz joan ziren, borroka latzak eginez askotan. Zein egoeratan gelditu zen nazio horietako asko, kolonialismoaren agintea, desegitea erdietsi zutenean. Egoera larrian. Agintari hankarren mende bat baino gehiago. Aberastasuna gutxi batzuen eskuetan metatzen zituztela, herria miseria gorrian utziz, liskarrak eta zapalketak eraginez. Azken 40 urte honetan jende andana etortzen ari da Europako mendebaldera, lan bila, bizibide bila, Hego Amerikatik, Afrikatik, Asiatik, asko gerretatik iesi. Zeren interesak pizten ote ditu gerrak. Edota errepresiotik iesi, miseriatik iesi. Nola ari da Europa erantzuten? Nazio askotan badira, etorkin horiek begirunez hartzen dituzten herritarrak, halakoi harriera ona zordiegula eta eskubidea dutela oihukatzen dutenak, baina agintari asko ateak ixten ari zaizkie. Alambre sarea jartzen, itsasoan ito daitezen uzten. Aztu egin altzaio Europari, lurralde horietatik ekarritako ondasunei esker duela neurri handi batean duen bizimaila. Europa ahanzkorra da bai, tamalez. Eskerrik asko adiskide zure arretagatik. Igande ona izan dezazula. Hurren arte.